Gaurko egunean batu gara urtero egiten genduan lez, ba, bueno, lagungon parte hartzen duen guztiok, bai langileak, batzordean, agintariek, eta beste erakunde batzuetako ordezkariek, ba, ospatzeko, ez? Lagungo aurten egin dauen lana, ba, apuret laburtzeko eta saltzeko, eta batez be, gaurko egunean bide batez, ba, Javiri omenalditxo bat eskaintzeko, ez da? Bera gaurko egunean hemen oso gustura, egongo zan eta pozik. Eta hil baino lehen hau, ba, hori izaten eban, ez? Ba, egon gure dauela. Bueno, ba, neurri batean egon da. Lagungo oindala 20 urte hasi izan eta bueno, urte hauetan 7.000 familia baino gehiago pasatu dira gure zerbitzuetatik, ezta? Jakina, emetik pasatzen diren familiak ez datoz konsulta labur bat egitera, datoz prozesu luzetxoago bat egitera. Batzutan egoten dira urte bete edo urte bete eta erdi eta gehienak, ez? Gero, prozesu horretan ba, gauza asko lantzen dira, programa eta zerbitzu desberdinak eskaintzen dugu, ezta? Baina gure balore bat, nik uste dut eta eureke ona datozanak hola nahi azpimarratzen dabe, profesionaltasuna, baina baita ba, bihotzezko zerbitzu bat eskaintzen dela, ezta? Eta hori eurek esan da, ezta? Bueno, nik uste dut hori badala lagungok daukan estilo berezia edo, ez? Ez gala bakarrak horretan, ez? Baina bai, nik uste dute lagungoren izena horretan datzala bai.